Gu gaur hemen gaude aurreko asteen edo goendela aste batzuk genuen irtera bat buruz hitz egiteko. Nire ustez esperientzia izan zen, baina gutako asko iritu zen pronto pasatu genuen tanda. Zeba, tximaz, eskiatzen zekitenak eta ez duten klasea egin nahi, zeba, denbora gutxi donek aguntu. Ni ere hortikan ibili nintzen, baina aspertu nintzenean Ibon eta Aitor reatu ziren beste asko egin batera. Aurpegian bera, utza darion, iziltasun bera. Eta azkenen momentua izan zen pixkat desastre edo, zeba, erdia gertu ziren goien oindikan, eta igual lagunak edo bilatu gorden ziren irakaslea laguntzea pixten eta... Lainoa begietan lauzo, zokan lehenak, izarretan pauzo, elur malkoak izotzetan jausten, biziari bat argiari